Kaixo, gu Marina eta Iker gara eta DAP Dantza Konpainia sortu genuen 2022an. DAP Dantza Konpainia, dantza garaikideko ikuskizunak sortzen ditu, beste arte disiplina ezberdinak sartuz ere, eta ekoizpenean eta banaketa lanak egiten ditu. Eta horrez gain, proiektu pedagogikoak egiten ditugu ikastetxetarako, eta baita saiatzen gea gure ikuskizunetan kutsu soziala ere sartzen. Gure egunerokotasuna nahiko kaotikoa da, ze gu berez dantzaria gara, dantza egiten dugu gure egunerokotasunean, eta ordu asko ematen ditugu entxegu gelan ensaiatzen, ikuskizun berriak sortzen, ikertzen, eta bar, baina badago beste alderdi bat, enpresa alderdi hori, hemen Agustinak zentroan egiten duguna gehien bat, eta da ordenadore aurrean ikuskizun berriak lortzen, saiatzen Euskaditik kanpora juten, eta gestionatzen enpresa bat. Marina eta biok Dantzaz Konpainian ezagutu ginen, eta han kontratua bukatu zitzaigunean, geneuzkan olako ideia batzuk sortzeko eta ikuskizunak egiteko ideia batzuk geneuzkan, eta pixka eta abenturatu ginen proiektu hontan. Eta horrela hasi ginen, lehenengo ikuskizun batekin nire amonaren historio bat plazaratuz, eta iritsi gara pieza hori Italiara eramatera. Hasierako pausoak, enpresa bat sortzeko hasierako pausoak errexak ez diren arren, Asle bezalako elkarteak ematen diguten laguntzak oso garrantzitsuak dira aurrera pausoak emateko, eta sendotze lana hori errexagoa izateko. Gauza bat da ideia artistiko bat eukitzea eta beste bat ideia hori enpresa bihurtzea. Eta gure kasuan lehenengo elkarte bihurtu ginen eta prozesu horretan Agustinak zentroak lagundu zigun. Gero Kutxa Fundazioaren sorlekua mentoretza programan parte hartu genuen. Eta orain azkenik aurrera pauso bat eman dugu ekoizpenetan lan sozietate bihurtu gara Asleren laguntzarekin. Oarsoaldako garapen agentziarez gain, Asle guretzako oso garrantzitsua izaten ari da, azkenean gure ideia artistikoa benetazko enpresa egitura batean bihurtu ahal izateko. Gaur egun, DAP Dantza Konpainia enpresa artistiko egonkor bat da, eta orain talde kontsolidazioaren prozesuan eta nazioarteko prozesuan gabiltza. Iker eta niretzako taldean ekitea erresagoa izan da, azkenean bata bestearen babesa daukagulako, eta baita ere Asle bezalako elkarteen laguntza izatea ezinbestekoa da gure bidean.